Jakin dezaten guztiek, hemen ditugula lagunak eta indarra emango dizkigutenek eta horiekin aurrera aterako garela. Emakumeen kontrako indarkeria sistema patriarkatuaren harmaniko gogorrenetako edo bortitzenetako da. Halako jarduerak eta halako emanaldiako beharrezkoak politak badira ere uste dugu bakoitzak bere barrenera begiratu behar duela, norberak bere jarrerak aldatzeko. Eta hortik hasi behar dugula, kalean, lanpostuetan, eskolan, eta bakoitzak bere etxean, Eten egin daitekelako.